Zatiken arteko batuketa eta kenketa. Zer egiten dugu 5, 18 gehi 7, 10 batuketa egin ahal izateko? MKT bilatzen dugu, ezta? Batuketak eta kenketak egiteko bakarrik aurkitzen dira MKT horiek, 18 faktorizatuta. 9 bider 2, 3 bider 2, bider 2, eta 10 bider 5. MKT honetan hartzen dira. Faktoreak errepikatuta baldin badaude, berretzaile handieneko hartzen da. 2 eta 2 artean 2. Eta ezberdina daudenak 3 bider 2 guztiak, eta 5. MKT honen balioa, biderketa egiten baldin badegu, izango da, 9 bider 10, 80. Baina, zatike algebraikoekin, beti bezala, ez dira erantzunak inporta baizik, eta faktorekin hor egiten ditugun, ematen ditugun pausoak, ez da? Orduan, egin behar dizuet, zatiketa hauen batuketa, zatike algebraiko baten kasuan egingo genduken bezala. Hartzen ditugu, 18 eta 10. 18 esan daudela, 3 bider 2, bider 2, eta 10 dauzkan faktoreak 2 eta 5 dira. Baina MKT da, 3 bider 2, bider 2, bider 5. 3, 3, 2, 5 dauzka MKT zenbakiak. Hartzen dugu, orduan, 18 ordez, 80 hemen eta 10 ordez, 80. Zer egiten dugu orain? Orain egiten dugu, 80 zati 18, 80 dauzka 3, 3, 2 eta 5. Eta 18 dauzka 3, 3 eta 2. Orduan, 80ek faktore bat gehiago dauka 18 baina eta da 5. Orduan, nik hemen MKT jartzen ditut, ez da? Baina MKT 80 18ekin zatitzean 5 izango litzeke. Hau da, hemendik honea ezartzen den faktorea bidertzen izendatzailean, zenbakitzaileari zenbaki faktore berdinarekin bidertzen diogu. Hau da, honek dauka, honek 18 bainan faktore bat gehiago 5, 5ekin bidertzen da izendatzailea eta zenbakitzailea. 10, 2 bider 5, zer dauka MKT honek, ze faktore gehiago dauka? 3 bider 2. Bale, orduan, 10 honek daukan, baina faktore bat gehiago dauka, izendatzailean jarri dugun MKT honek. Orduan, izendatzailea handitu dugun bezala, zenbakitzailea ere faktore berdinarekin bidertzen dugu. Eta orain, egiten duguna da, MKT 80 hemen jarriko genduke, eta biderketa egin eta elkartu egiten ditugu. 5 bider 5, 25, 7 bider 9, 73. Hau da, zatiki honetan jartzen dugu hemen 80, zatiki algebraikoekin ez da hain importantea biderketa egitea, bai zenbakitzailean. Zenbakitzailea bai egiten da 25 gehi 73, 88. Eta azkenean, saiatzen gea, simplifikatzen zenbakiekin ere. Zatiki algebraikoekin ulertu dugun edo ez ikusiko dugu berehala. Kenketa hau eskatzen zait. Lehenengo pausoa. Izendatzaileak faktorizatea bakarrik izendatzaileak, faktorizatu. A berbi ken B berbi, A gehi B bidera ken B. Formulatik dator. X berbi ken bi X gehi bat, formula berezia da. X ken bat berbi. Begiratzen ditugu izendatzaileak. Hemen izendatzaile honetan dago X gehi bat eta X ken bat. Eta beste honetan, X ken bat berbi. Hau ezberdina da. Orduan MKT bilatu behar dugu. Zein izango da? Bai zatiki batean, bai bestean jarriko dugun MKT. Zergatik aukeratu dugu? Hau, hemen, hau faktore ezberdina da. X gehi bat. X izango balitz 3, 3 gehi bat, 4 izango litzeke. Eta 3 ken bat, 2 izango litzeke. Osea, faktore ezberdinekin nahi gea lanean. Orduan, X gehi bat hartzen da, MKT honen parte bezala. Eta bestea, errepikatzen dira, X ken bat eta X ken bat berdina dira, baina honen berretzaia handiagoa da. Orduan, MKT ematen denean, errepikatzen diren faktoreen berretzaia handieneko hartzen da. Orduan, zatiki hauetan izendatzailean jarri beharreko MKT izango litzeke X gehi bat, bider X ken bat berbi. Jartzen dugu, eta orain hasten gea, goiko zenbakiak zenbakitzaileak daudenak bilatzen. Hau, handitu baldin badugu, zer faktore ezarri diogu honi, zer gehiago dauka, X ken bat gehiago dauka, hemen bi daude eta hemen bat. Orduan, hemen izendatzailea handitua izan da, bidertua izan da, X ken batekin. Zenbakitzailea ere, X ken batekin bidertua izan behar da. Ken, bigarren zatikian, zer gehiago dauka MKT honek, beste honek izendatzaile honek zeukan netik gehiago, zer ezarri diogu? Ezarri diogu X gehi bat. X gehi bat ezarri baldin badiogu izendatzaileri, baita ere zenbakitzaileari. Orain, jartzen dugu zatiki bat bakarra eta zenbakitzaileak elkartzen ditut.
Izendatzailean ez dago lana egin beharrik, horrela bertan uzten da MKT hori, eta guain lana egiten dugu, zenbakitzailean dauzkagun hoiekin. Hemen daukat x bider xken bat, ken x bider x gehi bat. Biderketa hauek egiten ditut, kenketa hau egin ahal izateko. Hemendik aurrea, MKT bilatzen dugunetik aurrea, lan guztia egiten da zenbakitzailean. Orduan, biderketa honetatik aterako da x berbi ken x, eta hemen, minus x bider x, minus bider plus minus x berbi. Minus bider plus minus x. X berbi ken x berbi desagertu egiten dira, eta zenbakitzailean gelditzen dira minus x eta minus x, minus 2x. Bukatu da, zatiki algebraikoen arteko, eskatzen zaigun, kenketa hori. Errepasatzen dugu prozedura. Kenketa bat eskatzen zaigu. Vale. Lehenengo, izendatzaileak faktorizatzea. Faktore komuna, x. Xek bidertzen ditu, x eta bi. Hau, faktore komuna ez dauka, bigarrena, formula berezia da. A berbi ken b berbi, a gehi b bideraken b. Vale. Hartzen ditugu izendatzaileak. X bider x gehi bi, x gehi bi bider x ken bi. Ze faktore dauzkate? Bate dauka x eta x gehi bi. Beste dauka x gehi bi eta x ken bi. Faktore hauen artean MKT bilatu behar dugu. MKT bilatzeko ezberdinak diren guztiak x, ezberdina da x ken bi, eta errepikatuta dago x gehi bi bat hartzen da. Orduan hori izango da MKT. Jartzen dugu MKT zatiki algebraiko bakoitzean. Eta orain ikusten dugu ze faktore ezarri dugun. Lehenengo zatiki algebraikoari x ken bi ezarri diogu. Orduan, goran zenbakitzailean daukan x ken bat polinomiori babestu eta bidertu behar da izendatzailean ezarri dugun faktore horrekin. Bigarren zatiki algebraikoari ze faktore ezarri diogu? Ezarri diogu x. Horrek esan nahi du. Bere zenbakitzailean dagoen polinomioa babestu, x gehi bost eta bidertu behar dugu ezarri diogun izendatzaileari MKT bilatzean ezarri diogun x horrekin. MKT bilatu eta ondoren zatiki bat sortzen da MKT horrekin. MKT horretan ez daia lan gehiago egiten eta orain egiten dugu lan guztia zenbakitzailean egingo da. Zer gauza dauzkagu, ze hilara daukagu zenbakitzailean? Badaukagu biderketa bat egin beharra, ken beste biderketa bat egin beharra. Egiten ditugu biderketa horiek. Hemen, x berbi, ken bi x, ken x gehi bi. Eta orain biderketa hau, minus x bider x, minus x berbi, minus bider plus minus, bost x. Eta elkartzen ditugu, lan guztia ja egiten da, zenbakitzailean eta izendatzailean lortu den MKT, ez da ikutu egiten horrela bertan uzten da. X berbi ken x berbi, x berbirik gabe gelditzen gara. Xek minus bost, minus bi eta minus bat, minus 8 x dira. Eta ondoren, bi zenbakia. Ariketa bukatu da. Beste ariketatxo bat. Zatiketa eta biderketa. Baina parentesien barnean kenketak eta batuketa daude. Hasten naiz parentesiak lantzen. MKT. Hemen izendatzailean bat eta izendatzailean bat ditugu. Orduan, MKT izango da x gehi bi izendatzaile bakar horretan dagoen polinomioa. Hartzen ditugu izendatzaile guztietan, x gehi bi, MKT hori. X gehi bi ezarri diogu matoni, orduan bat bidertu behar dugu, x gehi bi MKT modura aukeratu dugun polinomio horrekin. Ken, hemen ez dugu ezer ezarri, orduan zenbakitzaileak berdin jarraitzen du. Zati, berdin hemen, MKT bat eta x gehi bi artean, x gehi bi. MKT orduan, x gehi bi. Berdin da horrela jartzen dugun edo parentesi modura jartzen dugun. Guk hobetona ulertzen dugun moduan idazten dugu. Bueno, orduan, izendatzailea x gehi bikin bidertua izan da, zenbakitzailea ere bai. Izendatzailea ez da aldatu, zenbakitzailea ere ez. Eta hemen kopiatzen dugu. Ikutzen ez dugun guztia, kopiatzen jarraitzen dugu. Jarraitzen dugu ariketarekin. MKT lortu dugunetik aurrea zer egiten dugu zenbakitzaileekin lana. Hau da, zatiki bat osatzen dugu eta hemen hilara guzti hau elkartzen dugu x gehi bi ken bat. Berdin hemen izendatzaile bakarra MKT jartzen dugu, zatiki bat sortzen dugu eta hilara guzti hau kopiatzen dugu x gehi bi gehi bat. Hemen daukagu x gehi bat eta hemen x gehi hiru. Hau da, zatiketa hau egitea, erresa izango da zatiketa, baina kontuz nola egiten zen zatiketa gogoratuz,
zatiketa eginten zen ze polinomio elkartu behar diren adieraziz. Bi hauek elkartuko dira zenbakitzailean eta bi hauek elkartuko dira izendatzailean buruz biderkaketa egitean. Biderketa ondoren egingo dugu. Zer zen garrantzitsua biderketa eta zatiketa egitean? Simplifikatu daitezkeen faktoreak simplifikatzea eta aldan eta gehien simplifikatuz zatiki baliokide bat lortzea. Goran x gehi bat eta izendatzailean x gehi hiru. Biderketa egitean, goikoarekin, azpikoarekin. Hau da, goran zenbakitzailean x gehi bat eta x berbi keniru x gelituko liek eta izendatzailean x gehi hiru. Jarraitzen dut, egin daiteke besterik ezer? Bai. Hau, zatiketa eta biderketa dauzkagunean ez da biderketa egitea baizik eta simplifikatzea faktorizatu eta faktore berdinak aurkitzen baldin baditugu, barkatu hemen plus da, x berbi gehi hiru x da, positiboa da. Bueno, orduan, zer egiten dugu hemen posible da faktorizatzea, bai, biderkai komuna x-ek bidertzen du x eta x-ek bidertzen du hiru, faktorizatzen dugu, eta orain ikusten dugu, hemen faktore bat errepikatzen dela, zenbakitzailean eta izendatzailean, eta faktore horrek gelditzen diren guztiei biderketaren bidez lotuta dagoenez, biderketailea honetan, orduan, eskatzen zaigun ariketa honen erantzun hau da, eragiketa guzti hauek egin ondoren, ikusten dugu guzti hori dela berdin, x bider x gehi bat utzi daiteke horrela, edo jarri x berdi gehi x modura. Beste ariketa bat, kenketa. Lehenengo egin beharreko gauza, izendatzaileak faktorizatu. Hau formula berezi bada, x kenbi berbi. Eta beste hau, ez dago gehiago faktorizatze, lehen mailako polinomio bada, orduan bere faktore bakarra x kenbi. Zein da MKT? Errepikatzen dira x kenbi eta x kenbi, bakarrik hemen berretzaile altuena honek dauka. Orduan, MKT hartzean errepikatzen direnean faktoreak berretzaile handieneko hartzen da. Orduan, MKT izango da x kenbi berbi. Orduan, hartzen dugu faktorizatu eta jarraitzen dugu ariketa egiten. Zatiki bakoitzean jartzen dugu MKT. Eta orain nola izendatzaileak aldatuak izan diran, hemen berdin kopiatu ditugu. Zenbakitzaileak kopiatu ditugu, izendatzaileak kopiatu ditugu, baina faktorizatuta. MKT hartzen dugunean, ja automatikoki zenbakitzaileak aldatuak izan behar dira. Automatikoki, momentu horretan. Hemen MKT ez da aldatzen, izendatzailea ez da aldatzen, zenbakitzailea ere ez. Baina hemen aldatua da MKT jarri dugu izendatzailearen ordez. Orduan, zer ezarri diogu honi x-ken bi faktore bat ezarri diogu. Orduan, baita ere zenbakitzailea bidertua izan behar da, babesten dugu kenketa badugunez, bidertua izan behar da, honi ezarri zaion faktore horrekin, x-ken bi faktore horrekin. MKT egin eta zenbakitzaileak moldatu ondoren egiten da zatiki bat sortu. MKT idazten da eta ilaran jartzen ditugu zenbakitzaile hauetan dauden biderketa eta guztiak. X berbi ken 6, ken biderketa horretatik ateratzen dena, parentesia handi batean lotu behar, zekatik. Hemen kenketa hau kontuz ibili behar da, kenketa hori esan nahi du, biderketa honetatik ateratzen den guztiak, kendu behar zaio, hasieran dagoen horri. Orduan, kenketa egite honek ikurrak aldatzen ditu, ezta? Ken plus ken. Kenketa, batuketa eta kenketa. Elkartu denak, x berbi desagertzen dira, 5x ken 12. Edo, nahi baldin badezu egin daiteke, MKT utzi egiten da, ez da beharrezkoa egitea. Nahi dezuela egin erresa dela, nahi baldin badezu jarri formula berezi hori egina, eta nahi bezala, hori izango litzeke, proposatu zaigun, ariketaren zatiki baliokidea. Eta bukatzeko, beste ariketatxo bat, hasten geha komentatzen. Bikenketa. Zer egin behar da lehenengo? Hartu izendatzaileak eta faktorizatu. Hau faktorizatuta dago, lehen mailako polinomioak dira. Baina hemen bigarren zatikian daukaguna, bigarren mailako polinomio bada, faktorizatu behar da. Orduan, hemen faktorizatuta daude, lehen mailako polinomioak, baina hau egiten duguna rufinikin faktorizatu. Eta orain MKT bilatzen dugu.
Lehenengo izendatzailean dagoen faktorea, bigarrenak dauzkanak eta hirugarrenak. MKT, hemen bi hauek berdinak dira, bat hartzen da. X gehi bat, X gehi bi, MKT honen faktore bat izango litzake. Bestea ezberdina X gehi bat, eta beste bat ezberdina, hiru horiek hartu beharko ditugu. Orduan, nik orain moldatu behar dituten zatiki hauetan, guztietan, MKT berdina jarri behar dut. Leheneko dauka X gen bi, eta MKT osatzean nik ezartzen diot X gehi bat eta X gehi bi faktoreak. Orduan, goran dauketen zenbakitzailea ere bidertua izan behar da, hemen ezarri dituten bi horiekin. Bigarrenean zeuden X gehi bat eta X gehi bi. MKT osatzeko ezarri behar dut X gen bi faktorea. Orduan, goiko zenbakitzailea ere bidertua izan behar da faktore horrekin. Hirugarren zatikiak dauka faktore bakarra X gehi bi da. Ezarri behar zaio beste bi hauek MKT hartu behar denez izendatzaile guztietan. Orduan, zenbakitzailea ere bi hauekin bidertua izan behar da. MKT guztietan jarri ondoren, MKT, moldatu behar ditugu zenbakitzaileak. Hau biderketa hau egin behar da, biderketa hau egin behar da, biderketa hau egin behar da, eta orain MKT jarrita dugunez, zatiki bat sortu behar dugu. Zatiki horretan, jungo gea, zenbakitzaile guztiak hilaran jartzen. Hau da, biderketa honetatik ateratzen detena, hemen jarriko dut. Kontuz minus honekin. Lau X, hau izango litzik azkenekoa. Kontuz minus honekin. Minus bider plus, minus. Minus bider minus, plus. Minus bider minus, plus. Minus bider plus, minus. Eta kontuz beste honekin, MKT jarri dugu, eta guain zenbakitzaile guztiak, hilaran. Orduan, biderketa honetatik ateratzen dena, kontuz minus honekin, ikurrak denak aldatuak izango dira. Eta zatiki batean, hiru zatikietatik, batean jartzen ditugunean denak hilaran. Hilar hori. Minus hiru X, bider X berbi, minus hiru X berriru. Minus bider minus plus, hiru X berbi. Minus bider minus plus, 6X. Akatsik ez dugun egin, eta dena ondo hilaran jartzen ditugu, X berriru guztiak, X berbi guztiak danak hilaran jartzen ditugu, X guztiak, eta ondo baldin badago erantzuna, minus X berriru gehi zazpi X berbi gehi 15X ken bi, zati MKT ez da beharrezkoa ez zer egitea horrekin. Hau batzutan, zenbakitzailea posible izaten da Ruffini edo modun batera faktorizatu, eta hemen errepikatuko leheken faktoreak simplifikatzea, baina hau ezin da faktorizatu, Ruffinikin eta ez ezagutzen ditugun modu hoien bidez ezin da faktorizatu. Orduan, erantzuna edo zatiki soluzioa edo emaitza, hola geldituko litzake.